Kaixo, ni Aitor naiz eta gaur Classroom nola erabili azalduko dizuet. Kontua da, Googleko kontuaren barruan, Driven barruan, badaudela hainbat aplikazio. Besteak beste gutegia, Gmail, emailak, Drive gordailua odeian, kalkulorria, dokumentuak eta haietako aukera bat da Classroom edo ikasle. Kontua da, nik bere momentuan gonbidapen bat bidali nizuela, adibidez hau. Gmailean sartu eta gonbidapen hori onartu. Ondoren, horrelako zerbait ikusiko duzue, baina beste aldetik, hau da, ikasleen aldetik. Dena erakoagaitik ezin bazaite sartu, niri kode bat eskatzen badiazu eta kodea ematen badizuet, Classroomen sartuta kodea sartuz gero posible da baita ere onaretzen. Orduan, kontua da, irakasle bezala, ikasgelako lana sortu dezaketan. Adibidez hemen, sortu dezaketan bat, eta jarri Egiptoko historia. Eta ondoren, argibide batzuk eman, eta epemuga bat ezarri. Adibidez, datorren astelehenerako. Orduan, lana sortuko dut eta zueri agertuko litzaizue. Eta lan hori bete beharko zenukete, jarritako epea amaitu baina lehen. Bestela, epez kanpo, ez litzateke posible lan hori jasotzen. Jende atalean, gonbidatu behar zaituztet, eta hori da egin nuena. Zuen izenak hemen jarri eta horregaitik heldu behar zaizue email bat gonbidapenarekin. Hain zuzen ere, nire ikasgeletara noa, argi ikusten da, ikasle batzuek bai eman diotela baiezkoa gonbidapenari. Hau da, DBH2ko klase ezberdinetan baditut ikasleak matrikulatuta. Baina ikasleen erdiak edo gutxiago dira. Orduan, mesedez, begiratu Gmailean, onartu nire gonbidapena eta sartu Classroomen. Besterik gabe, ondo izan eta ondo ibili.